Es. Ideas, Dani, pentsaeraz, orain asko zere errebeldeago naiz, zere nik usten dute, hobetzen joan beharrean, ba, gauzak ez duazela gauda. Nire ideologia nola baita, ez ideologia abertzara baizik, pentsamolde osoa, pentsaera osoa, orain asko zere, ba, radikalagoa da. Ba, ez dakit, ba, mundua, dominatzen da menperatzen duten indar horiek gero eta nabariago eta pasapiago eta ikusi egiten dira eta bai ekonomikoki eta bai politikoki eta guzti hori orduan ba, alde horretatik ba, sentiraz eta pentsaeraz ba, errebeldeago eta radikalago naiz, baina horrek ez du mundua konpontzen errebeldeago radikala izaten mundua konpontzeko, gainera batek ez du konpontzen ideiak zabaldu egin behar dira, batu egin behar dira, hau ez da borga individualoa, kolektiboa da, kolektiboak osatu egin behar dira, eta gehitu eta konbentzitu eta hori beste kontu bat da. Baina nien neu, apaisa nintzanean, da orduan, baina orduan, frankismoa zelako eta intar jakin bat genuela guainan, ba, baina orain lehen franko zegoen moduan, ba, orain beste askoz ere elementu da askoz ere dominatzaile indartsua ditu gainean, franko azken batean, ba, erori zen, erori guzen, baina frankismoan ondorengo guztia hemen dagoa gu, eh? Orduan, ba, alde horretatik, ba, motiboak ezaizkit gutxitu, orain, adinak gutxitzen du, ba, hor aurrean, ba, zu ibiltzeko, zutan ibiltzeko adorea behar badabe, baina buruz ez, hori horrela da, eta ez dut uste inor, ba, motibo gutxiago daukanik gaur, duela hogei urte baino, ba, errebeldea edo radikalagoa izateko. Baina, horrek ez du esan nahi, radikala izateak ez du, orduan zer egin behar du, hartu, nora, ze, zu gori hartzen baduzu, ba besteak askoz gehiago hartuko dute, orduan indarren korrelazioa dago, orduan neurtu behar da gizartea nola, norantz eta ze baliari duzun, arrazoi egin bakarrik ez da mugitzen, arrazoi egin jendeak komentzitu dezakezu, baina azken batean masa bat behar duzu, eta hori bai, ni errebeldea naiz, baina zer esango dizu, ba, orain egoera, asko urrundu da, asko sakabanatu da, gero ekonomia asko estutu da, eta orduan jendea oso larritasun handia pasatzen ari da, eta historian zehar gainera, iraultza handia, desesperazio eta miseria handia etorri dira. Jendea maila batera iritsi denean, ba, zaila da iraultzailea eta izatea. Eta orduan, ba, hemen maila horretan, egon izan gara, eta orain dator, behera, gain behera, eta hemen behar bada, desesperazio, ba, ekarriko du berriz ere erantzun masiboago eta nola izateko pasatiagoa, baina zaila da.